El Cantábrico. Jatetxe bazan edo hola sanai baldima da taberna zulo bat. Arriaga Antzobetikan baitare hurbil, alde zaharrian. Ara joaten ginen gu batzutan, askotan, afaltzera. Eta Iñakik hartzen gintuen. Segurozue, asaue, gisaue, ternera salsan, normalean guk asaue aukeratzen genuen. Alarez ginen gu, esan nuke lehen euskal poeta, gana azaltzen ginen azaldutako lehen euskal poeta, gu baino lehenago izan azanan, Jose Miguel Iztueta, Lazkautiki. Beak esana da, ara iritsi zen aurreneko aldian, ze gora bera ibili zituzten beak eta belagun batek platanoak zirata. Ez paiz egiten nola jan behar zen, azalakin o azalik gabe. Gu junkineako mundu baurreatu agoz egon da gu gehiaz geneukan zalantzarik platanoari buruz. Alare bai, kibuiari buruz. Jose Miguel Iztueta Lazkautiki bersolari bezala egin zuen bere bilbidea, poeta zan, esan ede poesa zeraman bilozian eta askotan ikusten da beak egindako bersoetan hori. Eta horietako bat, askok oatuko duzuena errepikatuko dut hemen, egun sentiari eskenitakoa. Loa usatu dut oetik eta eguzkilak ordilo zu, inpernuaren antz berberazuk, alde batera daukazu. Baina eguna gazte zarata zure esku naukazu, mila zorion egun guztian, arnaz ematen banazu. Kantabrikora bezala, Jose Miguel Iztuetari segitu genitzen baita ere batzutan, berso bakan batzuk egiten, eta alaxe berso xelebreak ere. Gabon!